Arte eta Historia Museoak irailaren 4an erakusketa berria inauguratuko du. Sorginak Brujas izenekoa. Empoderarte Aima elkarteak antolatzen duen erakusketa honetan 52 emakume artiste lanak batzen dira. Eta obra horietan, historian zehar, emakumeek sorginkeria leporatuta jasan duten sarraskia salatu nahi dute. Artisten artean, Durangoko Goiuri aldekoa Otaloraren lana ere ikusi ahal izango duzue. Erakusketaz gain, museoak bere ohiko dinamikarekin jarraitu nahi du, eta horregaitik bisita gidatuak eta hitzaldia ere eskainiko ditugu. Bisita gidatuak irailaren 11an euskaraz, eta irailaren 19an gazteleraz izango dira, eta hitzaldia aldiz 26an. Las otras brujas izenarekin eta Cristina Gutiérrez Meurs artistak eskainiko duena. Bertan, sarraski hori aro modernoan amaitu ez dela salatu nahi du artistak. Ekintza hauetan parte hartu ahal izateko izena ematea derrigorrezkoa izango da, zuen segurtasuna bermatzeko, eta urriaren 4 arte izango duzue erakusketa ikusteko aukera. Eta badakizue, kultura segurua da, eta horregaitik museoan itxaroten zaituztegu.